Nondik gatoz, nora goaz. Zer da heraldika? Heraldika Erdi Aroan sortu zen, forma, marrazki eta koloreekin. Zigilu moduko irudi honek gerretan bandoak bereizten laguntzea zuen helburu. Ondoren, familiak, herriak edo erresumak irudikatzen zituzten armarriek, eta bakoitzak bere historia kontatzen du. Gure armarriaren bilakaera historian zehar. Getariako armarri edo zigiluaren lehen erreferentzia 1872koa da. Ordutik forma eta irudi desberdinak izan ditu, obalatua, borobila. 1988an berriz, lehen aldiz azaltzen da zigilua armarri frantses edo puntadunen formarekin, eta horixe mantendu da gaur egun arte. Hala ere, urteetan formak aldatuz joan badira ere. Bi elementu dira amankomunak guztietan, balea arpoiarekin eta itsasoa. Gelditu gaitezen gaur egungo armarria aztertzen. Heraldikaren arau nagusi bat, berau garbia eta ulerterraza izan behar dela da. Beraz, armarriak inguruan dauzkan apaingarri edo gehigarri guztiak soberan daude. Badaude hala ere, kontuan hartu beharreko beste zenbait ezaugarri eta gure armarrian aldatu behar direnak. Orduan, nolakoa izan behar da gure armarria? Formarekin edo moldearekin hasiko gara. Orain gure armarriaren forma frantses forma klasikoa da. Baina gure kokapenagatik, Iberiar penintsulakoa behar du izan, behean forma biribildua daukana. Marrazkiari dagokionez, ikusi bezala historian zehar balea arpoiarekin eta itsasoa izan dira gure armarriaren elementu nagusiak, eta orain ere mantenduko ditugu aldaketa txiki batekin. Baleari, Euskal Balearen edo Bale Frankoaren forma eman diogu. Honen kokapena ere garrantzitsua da eta horregatik armarriaren erdialdean azalduko da, eta balearien orientazioa bere eskuinerantz izango da, hau baita heraldikan orientazio positiboa. Koloreaz hitz egingo dugu orain. Gure inguruan milaka kolore ditugu, baina heraldikan koloreen paleta mugatua da. 7 kolore baino ezin dira ibili. Bi metal, urrea eta zilarra, eta 5 kolore edo esmalte, beltza, berdea, morea, gorria eta urdina. Kolore kombinazioak egingo ditugu eta horretarako 7 horietatik 5ekin geratuko gara. Zilarra, argitasuna, gardentasuna, zintzotasuna eta itxaropena adierazteko, beltza, zuhurtzia, jakinduria, seriotasuna eta diskrezioa, urdina, leialtasuna, justizia, egia eta baretasuna, berdea, natura, egonkortasuna, hazkundea eta berrikuntza, eta azkenik, gorria, indarra, ausardia, kemena eta agindea adierazteko. Orain, proposamenak ikusteko txanda da. Gorriak ikuspegi aktiboagoa eta kementsuagoa eman diezaioke armarriari. Ausardia eta kemena nabarmenduz. Getaria Erdi Aroko hiribildua izanik, koherentzia handiago du armarriaren esmaltea gorria izatea. Izan ere, Erdi Aroko hiribilduen jatorrizko esmaltea da, eta batez ere Gipuzkoan eta Nafarroan erabiltzen zen. Kolore berdeak herriak naturarekin eta inguruarekin duen lotura simbolizatzen du. Itxaropena, bizitasuna eta oparotasuna irudikatuz. Gainera, itsasko uniekin oreka harmonikoa ezartzen du, lurraren eta Kantauri itsasoaren arteko harreman banaezina islatuz. Getariaren historian eta identitatean zutabe nagusiak dira. Armarriaren zilarrezko ondoak garbitasuna, osotasuna eta zintzotasuna simbolizatzen ditu. Esmalte hori asko erabiltzen da heraldikan, eta argitasuna ematen dio diseinuari. Armarriaren elementu adierazgarriak nabarmentzen ditu eta arau heraldikoen barruan dotoretasuna eta sinpletasuna bermatzen ditu. Zure ustez, hiruetatik zein da gure herria hobekien ordezkatzen duena? Aukera ezazu gogokorena.